Bueno, ba, egun on guztioi etortzeagatik, udal etxebizitzen inguruan sententzia berri bat atera dela jakin dugu berriki. Dakizuen moduan aurreko urteko uztailetik udal etxebizitzetako langileak eta udal etxebizitzako zuzendaritza gatazka batean daude konbenioaren inguruan. Gatazkaren muina da jakitea ea konbenioa bere horretan jarraitzen duen ala ez. Argi dagoena da hor bi posizio daudela, langileek hasieratik esan dute konbenio hori vigente dagoela, oraindik bere horretan dagoela, baina udaletxe bizitzak ez dakigu oso ondo zergatik, uztailetik dabil epaitegietan burruka bertan behera uzteko, lan konbenio hori, ez? Dakizuen moduan, lehendabiziko sententzia bat eman zen, arrazoia eman zion udaletxe bizitzetako langileei, eta udaletxeak alderdi batzuen oposizioarekin erabaki zuen sententzia hori errekurritzea. Errekurtso horren ebazpena eman da jada eta berriz langileei arrazoia eman die epaileak. Guk uste dugu hasieratik argi zegoela konbenioa berorretan jarraitzen zuela eta sententzia berri honek, zaplasteko bat suposatzen duela udaletxe bizitzetako zuzendaritzaren jarrerarekiko. Orain, eman daiteke berriro egoera non udaletxe bizitzak errekurritzea erabakiko duen eta guk horregatik enplazamendu berria egiten diogu udaletxe bizitzetako zuzendariari. Ez dezala, sententzia hau edo ebazpen hau errekurritu eta behingoz eseri daitezela langileekin konbenio berriari buruz hitz egiteko. Orain gainera, udaletxe bizitzetan zuzendaritza berria izendatuko da datozen egunotan eta espero dugu pertsona berriak jarrera berriak suposatzea. Banatu behar dira alde batetik oraindik, berorretan jarraitzen duen konbenioa eta konbenio berriaren arteko eztabaida. Banatu behar dira eta hori epaile batek esan du jada. Aitortu du baita ere epaileak langileek zituzten bildurrak oinarri sendoetan, justifikatuak zeudela. Hau da, udaletxe bizitzetako zuzendaritzak planteatzen zuen langileek onartu behar zutela ingenierien konbenioa, eta kontran udaletxe bizitzetako langileek planteatzen dute beste konbenio batean oinarritu behar direla, bulegoetako konbenio horretan. Eseri behar dira, hitz egin behar dute, baina dudarik ez dago udaletxe bizitzetako konbenioa oraindik bere horretan jarraitzen duela eta berez, eta horregaitik, beraien eskubideak berdin mantendu behar direla. Udaletxe bizitzetako zuzendaritzak azkeneko urtean izandako jarreraren aurka. Hori da planteatuko duguna guk hurrengo administrazio kontseiluan eta espero dugu oraingo honetan errekurtsorik ez aurkeztea zuzendaritzaren partetik. Urte hasieran, jakin izan genuen, Bilboko udalak azpikontratutako hainbat enpresek ez zituztela euren langileak, edo langileen, soldatak ordaintzen, ezta hainbat, lan eskubideak errespetatzen. Eta horren harira, otsaileko plenorako aurkeztu genduen, mozio bat, bi proposamen zehatzekin. Alde batetik, udalak, behartzea enpresa horiek euren langileei euren langileen soldatak eta nominak ordaintzeko, eta bestea, segiduan, edo, bueno, hainbat, neurriak hartzeko, indarrean dauden kontratu horiek bertan berak uzteko, eta, datozen, urteetan, atera litezken lizitazio berrietan, enpresa horiek, ezin aurkeztea, ezta? Baina, Eusko Alderdi Jeltzaleak, uste zuen, gauzak, ondo dauzela dauzen moduen, eta horren harira, EH Bilduren, mozioa, esan, aurrera joan. Baina, ze gertatu da? Hilabetea, aurrera joan ahala, dauzen arazoak, okerrera joan dira. Orain badekogu beste enpresa, berri baten, bueno, beste enpresa berri baten, berriak, arazoetan daudenak, eta udalak egiten duena da, beste behin ere beste aldera begira. Egun, adibidez, Santutxu Grupo Empresarial, enpresa ja aurreko iazko urte amaieran ja, arazotan zegoen eta, lan ikuskaritzara salatu zuen, zeukien, egoera, eta horren harira, lan ikuskaritza ebazpen bat atera zen enpresari, behingoz ordaintzeko ja zituzten langilearekiko zorrak, Eta ebazpen hori betetzeko epea agortu da jada, eta enpresa horrek ez die langileei ordaindu. Mundi Bilbao Mensajerosekin antzekoa gertatzen da, baita ere lan ikuskaritzan salatuta dagola, eta guk uste dugu ja, egoerak okerrera dijoazten heinean, baita ere enpresa hauek prestatzen dituzten edo egiten dituzten lan publiko hauek ere, bere kalteak pairatzen ari direla. Kasu honetan, Santutxu Gurbo enpresaren enpresak egiten dituen Bilboko eskoletan, erreparazio lanak eta hainbat konponketak, ezin dira aurrera eraman, enpresa honek ez dituztelako lanetarako behar dituen baliabideak eta piezak beragan hartzen, porque hainbat zorra dituzte hainbat dendetan, ezta? Eta horregatik ez dituzte erreposto horiek lortzen. Badagoela kasu bat, nahiko harrigarria dena, da Deustuko ikastolarena, hainbat hilabete egon behar zelako itxaroten, iturgintza lan bateri, eta azkenean eurek protestaka hasi arte, ezin izan zuten behar zen lan hori erreparatu. Uste dugu ja, otsaileko plenoan, Ibon Areso gaur egun alkatea dena, bere momentuan esan zuen, lan ikuskaritzatik edo epaiketa baten sententzia egon arte, Bilboko Udalak ezin zuen inolako neurririk hartu. Behin, ja badekogu lan ikuskaritzaren ebazpen bat, eta horren harira eskatuko dotzeguna da, ja behingoz, esandakoa bete ditzatela, ezta? Eta neurri zehatzak hartu ditzaten, hau berriro gerta ez dadin. Eta ez egun indarrean dauden kontratuetan, baizik eta etorkizunean egingo diren kontratu berrietan. Horregatik, Ibon Areso alkatearen agerraldi bat eskatuko dugu, eurek azaldu deien, zer egingo dute hemendik aurrera. Gu EH Bildutik oso argi daukagu, nola egin beharko lirateke gauzak. Eta hauek egiten dira, klausula sozialak edo klausula zehatzak, kontratazio pliegoetan ezarriz. Horrela, kontrolerako neurri zehatzak egongo lirateke eta egun dauzkan kausa hauek, ez lirateke inoiz gertatuko eta, hau, Gipuzkoan demostratzen ari gara neurri hauek, zelan, kalitatezko enplegua sortzen dabela, enplegua bera ez da suntsitzen eta sortzen diren enpresa berriak, beste baldintzetan sortzen direla. Mundi Bilbao enpresan, 14 pertsona lan egiten dute, beraien artean, bi bazkide daude. 2013ko azarotik, nominak kobratzeko, erretrasoak sufritzen ari dira. Aurten martxotik, ez dute kobratu oraindik. Eta, gu salatu behar dugu, ez dugu ulertzen, nola udaletxetik ateratzen den dirua, eta enpresa ailegatzen dela, eta langileak daude kobratu barik, ez? Gure ustez, udaletxeak kontrolatu behar du zer gertatzen den diru publikoarekin, eta asumitu edo ikusi behar du nola egin behar den, edo egin behar duen, langileak kobratzeko, ezta? Eta hori, aseguratzeko eta finkatzeko. Oso ondo. Gauza guztiak ez dugu.